Lansariak eta lan baldintzetatik haratako doiazen aldagaiak lan harremanetan txertatzeko eta zehazki enpresako lan harremanetan txertatzeko orduan, funtsezkoa da langileen jabekuntzaren kontzeptua. Hau da, langileak tresna ezberdinak erabilita, gero eta gaitasun handiagoa hartzea informazioa interpretatzeko, enpresaren bilakaerari buruzko informazioa interpretatzeko, informazioa baloratzeko, galdera egokiak egiteko, proposamenak egiteko eta gai horiei buruz negoziatzeko. Tresna ezberdinak erabili daitezke enpresan horretarako, baina funtsezkoak jakina informazioa eta formazioa dira. Informazioaren aldetik tresna ezberdinak erabili daitezke ziurtatzeko langileen eskuetan dagoen informazioa nahikoa dela enpresaren bilakaera interpretatzeko, formazio edo prestakuntza behar dute langileek edo sekzio sindikalek edo enpresako sindikatuek, dagoen informazioa interpretatzeko edo jakiteko ze informazio berria behar den. Eta baita ere informazioa interpretatzeko behar den laguntza eskuratzea funtsezko tresna bat da. Batzutan langileek beraien gai dire informazio hori interpretatzeko, baloratzeko, aztertzeko, baina azterketarako gaitasuna klabea da. Eta batzutan langileen eskuetan ez badago gaitasun hori, tresnak eduki behar dituzte kanpoan eskuratzeko gaitasuna.